Elkarretaratzea egin zuten atzo arratsaldean Amurrion, hezkuntza sailak ikastetzen irekiera nola kudeatu duen salatzeko. Koronavirusaren krisi guzti honekin agerian geratu da hezkuntza sisteman ere badagoela krisi bat, eta gobernuak hartutako erabakia ikastetxeetara bueltatzearena, ba, hartu da ikasleokin hitz egin gabe, hezkuntza komunitatearekin elkarlanik egin gabe, eta horren aurrean ezinegona handia izan da, eta horren aurrean gobernuak egin duena eta salaketa horren aurrean egin duena da haiena den erabaki bat ikastetxeengan utzi. Eta ikastetxeak dira erabaki dutenak bueltatu ala ez. Guk dioguna da ez dagoela ez baldintzarik, ez beharrik ikastetxeetara bueltatzeko. Segurtasun arlotik ez dagoelako bermerik, segurtasun distantziak bermatuko direla, une oro desinfektatuko dela, eta bestetik ba, ez dagoelako beharrik ikasturtea ikastetxean amaitzeko, ez? Eta guk aldarrikatzen duguna da eta eskatzen duguna da ikasturtea amaitutzat ematea ja. Gaurkoan hemen elkartu gara egin den gestio txarra salatzeko, baina gure ustez arazoa egin den gestio txarra, baina haratago doa, ez? Azkenean, honek agerian utzi duelako Espainiar eta Frantziar hezkuntza sistemek imposizioak ez dituztela ikasleon beharrak, nahiak herrigunean jartzen. Eta orain ikasleon eta langileon bizitzak ez ditugu arriskuan jarri nahi ikastetzen bueltarekin, orduan ikasturtera amaitutzat ematea ja eta listo.